Aro politiko berri batek Euskal Herria argitu du. Hamarkadetan luzatu den gatazka politikoari irtenbide justu bat aurkitzeko eginalean bat egiten dute Euskal Herriko nahiz nazioarteko eragile politikoek, sindikalek eta erakunde anitzek. Eginal honen fruituak ikusten ari gara, eta gaur ukaezina da gure herrian benetako bake eta demokrazia egoera batera hurbiltzeko bidea egiten dihardugula. Asko dugu egiteko, baina ez da gutxi egin duguna. Azken hilabeteotako elkarrizketa saioek eta gauzatu diren akordio eta ebazpenek gatazkaren konponbiderako oinarriak marraztu dizkigute. Presoen egoera agenda politikoan dago. Gure aldetik argi dugu espetxe politika konponbidearen gakoetara ekarri behar dela. Eta horri erantzunez, Goierriko eragile desberdinok bat egiten dugu ondorengo neurri hauek bete daitezen eskatzen. Lehena, euskal presoak Euskal Herrira ekartzea. Bigarren, Espainiar estatuan ezartzen den 187/06 doktrina bertan behera uztea eta zigorra bete duten presoak askatzea. Finean, bizi osorako espetxe zigorrarekin amaitzea. Hirugarrenez, Frantziar estatuan ezartzen den bizi osorako zigorra bertan behera uztea, baldintzapeko askatasunei bide emanez. Laugarren, zigorraren 3 laurdenak bete dituzten presoen kaleratzea. Eta azkenik, ireki den aro berrian, gatazkaren soluzio bidean modu positiboan eragiteko Frantziar eta Espainiar estatuek darabilten espetxe politika konponbide gakoetan ezartzea. Aldarrikapen horiei loturik, dei egin nahi diogu goierritar orori 2012ko urtarrilaren 7an Bilbon egingo den herri mobilizazio orokorrean parte hartzera. Hala nola, azken ostiraletako konzentrazioak babestera.